Subijanaren jatetzean Akelarren Marta dago izan ere, Urdaiazpikoa nola ebaki erakusten duen ikastaroa egiten ari dira. Arratsaldeon Marta, nor kantolatu du ikastaroa ba? Arratsaldeon Sara, bai, 5J etxeko kantolatu dute tailera hau eta astear dago. Feliz, arratsaldeon. Hola, arratsaldeon. Zeintzuk egongo dira hemen tailer honetan? Hemen blog askotako jendea hango da, Urdaiazpiko ederra probatzeko. Eta zebe daukagu hemen mosten, Urdaiazpiko mosten eta modu on batean. Labanakin mosten, ibiltzen ditu diferentek, labana diferentek, Urdaiazpiko mosteko. Hasieran bat, aztea grasatak entzeko eta gero haragia mostutzeko. Erresa ematen du, baina ez da izango. Gauza- Zebeko oso ondo egiten duelako, baina gu jartzen magara gian gaizki, Gauza dara bezala xe praktika behar du, eta honek praktika ondia nola dakan, honek erresiteu, guetzako zaila izango litzake. 30 urte dara matza, gure zebek. Bai, hombre, esan du, kutsilua ibiltzen bezala, eta ze fin mosteun. Gero, diferentzia ondia da, Urdaiazpikoare, o kutsiluakin, o labanakin ebakita jan, o makinakin ebakita jan, Bai saborean, da danen usaila, saborea eta danen, diferentzia ondia dago bai. Eta hasi behar da leku batetik edo bestetik edo berdin du edo... Baina horrena iten da grasak endu, da gero berdin dio, honetagak kortea egin da hemen, danetik, oain hemendik ari da, baina gero pixkana, igualdaden juteko, zera batetik dana mostu eta bestetik ez. Alde guztiatik berdintzu, eta gero gaina oso ona izaten da plateran danetik nahaztutzia. Hemendik, xerra honak ateratzen dira, baina hemendik ane hondik eta inpolitiak ez. Baina orduan pixka dana nahaztu, baina goxua danak, Esan dugu 5Jaz, izen 5J potolua. bai. Hau da Urdaiazpikoa Huelbakoa, Jabugo, zaten zaio, Jabugo Urdaiazpikoa, oso famosua eta oso berezia. Gero da hau txerria, Eta usain ona daukana. Hasi usaina daukagun hemen. usaila oso ona. Bueno, igual mikrofonotik usaila hartuko Espero da. dut, ondo legoke. Marta, barkatu! Da Urdaiazpikoa oso berezia. Marta, Da gero eskurrakin entzuten? bakarrik hasitakoa. Itxoen Feliz, bai, Sara, Nori esan. zuzendua da Esan, ikastaro hori, esan. nori zuzendua da? Nori, azkenean blog desberdinetatik etorri dira eta blog horietatik agertuko da berri hau eta horrexegatik Urdaiazpikoari buruz gehiago jakingo dugu hemendik aurrera. Hombre, dudikan gabe. Eta gu tastatu beharko dugu. Sara, zuk ezin dezu. Barkatu bai hagu bai, Primeran dago, seguro. Sebe, eskerrik asko. Bueno, Sebe, muchísimas gracias. Ze ikasi duzu gaur? Eskerrik asko. Agur. Agur ere, bai. Kaixo. Kaixo. Urrengorako euskera egingo dugu, Sebe. Kaixo. Kaixo, hola. La siguiente en euskera, vamos a hacer. Ba, eskerrik asko eta dastatzen geratuko hemen. Sara, gordeko izu pixka, bale, guapa?